argazkiloren tiraka azteko. Han ikusten dudana batetik, Bidasoa eta Bartzelona. Errekondo eta Udangarin. Bai. Ze komentatu urte askotan ebiligatuk elkarren kontra. Behakin adibidez, selezioak elkarrekin ebilitako gaitu. Zari lagunak, zari? Zagunak. Euskaldun bati lagunak esatea baki pixu asko kontu egela. Ez haze gelditzen kafe bat hartzeko. Ez digute eman aukerari telefonoz eta deitzeko eta ez zer baina, konpartitu ditugu momentu asko. Eta horrez gain, Xabi Mikel, pike handia zegoen Bartzelonarekin, ez da? Bartzelona zen referente bat, gaur egun den bezala, eta haiei irabaztea zen nolatea helburu gorena. Para Villaldea, Gichelev, Mainel, qué bien con Xavier Mikel, 29-26. Esto lo tiene Santo de cara, está de todo absolutamente bien. Topo egin zenun gero Udangarinekin berriz, Espainiako selekzioan. Alkarrekin orduan. Suedian, 83, bai. Zuk buelta asko eman zenizkion selekzioan sartu bai, edo ez, hasieran, Mikel? Bai, noski nola ez da. Familia abertzalekoa, pentsamendu abertzalekoa, eta argi izan diat beti nire benetako selekzioa ez dela Espainiara, ez eta Euskalduna. Nik baiezkoa erakinean pentsatzen nialako aukera bat zela, nire abertzaletasunetik nire idea abertzaleak zabaldu alizateko. Gero aparte giadek, izunak, mehatxuak eta bar, ukatze baldin maiz, hor zitzauden, hori denak hor zaudek. Ez zinean da mutu. Ez. Gaur egun ere ez nahiz da mutzen. Manol, zuere egon zinen, ez da? Zuk ere izan zenun alako eztabaida zure buruarekin? Bai, nik junitzen ez dakit 18 urte zazpiko arte, ogola binintzen. Eta nik egia esan enun euki inungo eztabaida arraroik, ez? Ni zehatzen ez gauza guztiri alde positibo bateatzen, eta niretzako garbi izan, niretzako aukera oso politua zela, esperientzi berri bizitzeko kirola alde digan, ez da? Beak esatun bezala, mailaz asko igotzen dezulako, esperientzi berri bizitzeko aukera dakazulako, eta, Euskal Selekzioekin bizi ezin giritun gauzak, bizi genitzazkelako garaioetan, eta hogeindik bai ez.